Ikusten ari garen ez dakit, autoritarismoaren eta fasismoaren eskutik datorren kapitalismoaren berrantolaketa oso bat, ikusten ari gara egunero telebisatuta eta gure eguneroko bizitzan ere bai, nolabait bada kapitalismoaren berrantolaketa horri aurre egiteko antidoto, eraginkorrena esaten dugu askotan, sindikalismo kontrabotere, sindikalismo feminista eta antiarrazista bat, planteatzea gaur-gaurkoz, labetik egiten ari garen bezala, bada bere horretan, pixka bat antidotorik onena datorren, olatuari aurre egiteko, eta uste dut hortik hori dela pixka bat gure mezua maiatzaren baterako.